Idaztea gogoko duzu? Euskarazko edukiak sortzea gustuko duzu? Jakin ezazu aurten martxan jarri dela lehenengo wiki ipuin saioa. Aurtengoan Fernando Morillo idazleak ipuin bat hasi du eta atzetik interneteko erabiltzailean hitzek ipuina osatu eta garatu dute zatika. Ipuin osoa Azkue Fundazioaren webgunean dago. Bai, zuretzat horren ezaguna den fundazioaren web orrian irubebikoitza.azkuefundazio.org. Euskara sarean josteko helburuarekin euskarazko edukiak 4 haizetara ireki eta sormena garatzeko aukera paregabea eskaini du saio berri honek. Maiatzaren 17tik 19 bitartean ospatu da aurtengoan. Agian datorren urtean zure ideiak plazaratzeko aukera izango duzu saio berri batean. Animatuko zara? Wiki ipuina Wikiplazaren parte. Azkue Fundazioaren helburuetariko bat jakintza librea bultzatzea da. Euskarazko edukiak, hala nola bideoak, irudiak, ikasmaterialak, datu zientifikoak, historikoak edo beste edonolakoak libreki banatzea guztien eskura egon daitezen. Eta xede hori lortzeko asmoz, Wikiplaza izeneko plataforma sortu zuen. Ekimen berri hau plataforma honenpean sortu da parte hartza eta euskarazko edukien sormena bultzatzeko. Hortaz, zergaitik ez zara wikizale egiten? Zurekin eta zure parte hartzarekin euskara sarean josiko dugu.